Pasaden asteburuan Lorategi eta Auzoko jaiak ospatu dira. Bertan izan dira besteak beste Jose Mari Gorroño Gerrikalumoko alkatea beste udal ordezkariekin batera. Asteburuan egitarau zabala izan da Lorategitan. Apirilaren 29an, ostiralean jai hasierako txupine izan zen eta pintxopotea auzotarrentzako. Larunbatean apirilaren 30an umeentzako jarduerak izan dira eta umeentzako txokolata da Auzune taberna inguruan. Igandean maiatzaren batean elai dantza taldearen ikuskizuna izan zen, herri baskaria indaba astaketarekin eta ostean DJ Pako eta Urtza.